Harri al da bera Flora Ugalderengan ezagutu litekeela esan diona? Amerikarrak ezetz dio. Iñaki abaitua izan da. Non eta nola bizi zen kontatu zionean, Martini irakurlea zela atera zen eta horretatik ezinbestekoa gertatu zitzaien hartaz hitz egitea. Nortasun handiko emakumea iruditzen zitzaiola esan zuen. In the good sense, zehaztu du, eta oso argia eta derra. Hain berea duen keinu hori egin du. Bekainak bekozko jartzea eta begiak begietan finkatzekoa serioetan hartzeko eskatuz eta Julia lotsatu eginda. Jakinaren gainean da, Iñaki abaituak badakiela Martini ez zaiola inspirazio iturririk falta miseria islatzeko. Julia bere pazientea izan zen. Hitza zaio gustatzen, bai are gutxiago Amerikar gazteak erabili ohi duen bezeroa aspaldi zamarrean. Esan ahalko luke, erremediorik gabe utzi ziola berera etortzeari ez dakien nolako esklusibotasun baldintza batek behartuta itxi egin behar izan zuelako kontsulta pribatua, baina gezurra litzateke. Egia da abaitua kontsulta lagatuz joan zela, baina denboraldi batean, ia kobratu gabe, privilegiatu klub batekoak sentitzen ziren betiko paziente batzuk kontu egiten jarraitu zuen. Hura ere tartean zegoen.